para poder cuadrar la imagen con el audio, si no, no sé cómo podemos hacer. Vale, a ver. Vale. Te digo cuando empiecen desde la línea de más cercana a la posición de cámara hacia el fondo, ¿vale? Ahora, pase, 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 pase. Ahora acaban de parar. Acaban de parar. Hacemos, si no, por si acaso, en el momento que cruce la línea, la jugadora que viene, acaba de cruzar a la segunda línea. Tenemos un delay, bueno, pues todavía tenemos tiempo para corregirlo, ¿no? A ver, cuando cruce la línea, la jugadora que viene andando es de banda izquierda. Ahora acaba de cruzar. Tres segundos. Y eso se podrá corregir, ¿no? ¿O qué? 3 segundos es bastante. Vale. Corrijo y te digo para probar de nuevo, vale. Sin problema, me escribes al WhatsApp y yo espero aquí. Ahora, mientras tanto, están haciendo ejercicios de calentamiento las jugadoras del Chingud y las de Irún. Esto no estoy hablando para ti, si más es para calentar un poco la voz y demás. Vale, pruebo. A ver si podemos ver el balón para concretar mejor si ese delay ya está solucionado o no. A ver si empieza con algún ejercicio con balón porque va a ser lo más fácil, si no... A ver, ahora. Pase, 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 pase. La acaba de dejar en el suelo. Ahora vuelven corriendo. Si quieres hacemos otra. Si te ha pillado de imprevisto. Pase atrás. Otro pase. Otro pase más. Otro pase. Y la última. Vale, perfecto. Vale, pues abrimos emisión a -5.
-5 y como la última vez me avisas también en el momento en el que vayas a proyectar las alineaciones, primero del Gaztedi, el equipo de casa, y luego del Chingüidi que juegan las de fuera. Así me avisas y yo voy con la alineación. Primero, como te digo, Gaztedi y luego vamos con Chingüidi, ¿vale? Perfecto.
Kaixo, egunon guztioi, Oier Zumarraga nauzu eta ongi etorri Gasteizko Lakua errugbi zelai honetatik gaur Gaztedi Rugbi taldearen etxea ikusten duzue pantailan, gaur Gaztedi Rugbi taldeak Lakuan txingudi aurkaria izango du, Lakuan Gaztedi eta txingudi esan bezala aurrez aurre emakumezkoen Euskal Liga Senior mailako 8. partida izango den honetan, TV honen zuzenean ikusi ahal izango duzuena, minutu eskas barru pantailan ikusten ari gara jada beroketarik hauek amaitzen ari direla batak eta besteak, kasu honetan pantailan hemen dituzue Gaztediko neskak, liderrak, eta Gaztedi gaur lider eztabaida ezina zalantzarik gabe txingudiren bisita jasoko esan bezala. Kasu honetan Iruindarrak azken sailkatuak, hortaz lehenengo sailkatuak azken sailkatuaren kontra, baina sorpresak egon litezke naiz eta favorito argia printzipioz Gaztedi izango den etxeko taldea, eta Iruindarrek gaur ez duten erronka erresa izango. Besterik gabe neurketa hasteko minutu gutxi falta dira eta jokalariak berdegunera irten aurretik talde bakoitzen 15koak errepasaratzera pasako gara. Gaztediren aldetik, Gaztedi etxeko taldearen partetik, Irati Perez, Izaro Pardo, Iargi Diaz, Zaloa Maestre, Maitane Cristina, Ane Noboan, Leire Segundo, Miren Legido, Iris Gómez, Aizpea Rakamonde, Maria Roan, Ane Roman, Sineat Ros Magaji, Naiara Perea eta Txenoan Rik Motuda izango dira 15koan zeleratuko dinak, aulkian Ines Euboro, Leire Perea, Naia Gomez, Naro Antolin, Andrea Zapater, Aitziber Ochoa de Alda, Marta Sobrino eta Izaro García izango dira, esan bezala, aulkian egongo direnak, entrenatzailea Miguel Ángel Beltrán. Eta txinguden artetik, Irungo taldean kasu honetan, titularrak Zumendi Karo izango da ezker arroina, 2 zenbakiarekin Maili Aginagalde orpokatzailea, 3arekin Maialen Alberdi eskuin arroina, 4arekin Lucia Duran, 5arekin Lupe Pescador, 6 Naia Pikero, Maile Garmendia, Sandra Ramos 9arekin, Alaia Santos Uztartze erdilari moduan, Alba Saiz 10 zenbakiarekin zabaltzailea, Irati Beraiz, Onitza Burgera, Ane Nobo, Laida Rodríguez, Lur Gaston, eta ordezko jokalariak Greta Gutierrez, Maider Serran, eta 23arekin deialdia izteko Leire Muñoz. Entrenatzaileak Xavier Castaño da printzipioz lehen entrenatzailea, Asier González bere laguntzailea, eta hementxe gaude ETB honen asteburu bezala, bazuei pantailan bestaldean zaudeten guztiei, kirol ez profesionala zuen etxeetara eramateko asboz, kasu honetan rugbia izango dugu izpide, igande hotz, goibel eta euritxi honetan, plan gutxi oberik, sofan lasrai pantailan partidu hau ikustea, baino bi taldetako jokalariak jada beroketa ariketak burututa, ben gaude bi taldeak zelairatzeko esperoan, 12etan hasiko baita, igande honetako 12etan hasiko da 8. jardunaldiko partida hau. Gasteiztarrak printzipioz, gorriz eta beltzez zeleratuko dira, eta Iruindarrak beraien elastiko berde klasiko horrekin eta neurketa zuzentzeaz gaur epaile honetan Unai Bilbao izango dugu, bera dena prest Lakuan, hemen Gasteizen, liderra etxean, bere gotorlekuan, aurrean azken sailkatu izango du, eta, erronkaz eta sorpresaz beteriko partida izango delakoan, bi taldeentzat partida handia ikusiko dugulakoan, hemen ETB honen astebururo bezada, Gaztedik printzipioz, favorito kartel hori badu, eta bere nagusitasun hori berretsi nahiko du etxean, eta txingudik berriz, txamponaren beste aldean, bere egoera zailari buelta ematen saiatuko da, eta gaur, bere egoera iraultzeko, bere lehen urratsak emeneko ditu etxetik kanpo, bisitari moduan,
zelai zail batean. Hortaz, jokalariak berotuta, zaleak animo oso, sakonean ere zalen oiuak zalaparta entzuten da. Jende xente bildu da gaur lakuako zelai honetan, zalantzari gabe, bueno, Euskal Herri mailan Gaztedi talde klasikoa, talde tipikoa, antonomasiaz, bueno, errugbi mailan, goi-goilan ibiltzen den taldea beti lan osan egiten duela aztegian eta zalantzarik gabe, Gasteizen grina ere pizten du, zalen grina eta pasioa, gaurkoan ere Gasteizeko lakua zelaian. Guk mikrofona piztuta dugu hortaz, errugbiaz gozatzea, besterik ez zaigu falta, esan bezala hemen ETB honen, ETBren plataforma digital berri honetan, aurretik nahiera moduan ezagutzen zenuetena, orain ETB hon gisa, jada, txingudiko jokalariak zelairatzen ikusten ditugunean aldageletatik, partida berandu xamar hasiko da esperetakoa baino berandu xeago, baina ez dago haukagu inolako presarik hementxe goiz apart bat pasatzeko. ETB honen esan bezala, kirolez profesionaletaz gain, denetarik aurkitu dezakezuen, diferitutako saioak, datuzen egunetako programazioak, bueno, atzo saio bat eman baldin bazuen eta zuzenean ezin banoen ikusi, aukera bikaina duzu ETB honen saio horiek berreskuratzeko eta non nahi edozeinekin eta edozein momentutan ETBren eduki guztiaz gozatzeko unibertso txiki honetan eta esan bezala kirol profesionalari ere bere lekua eginez astebururo, bueno, ekitaldi xumeagoak, apalagoak dira kiroles profesionalean, baina hori ez da zalantzari gabe kalitate falta baten sinonimo. Gaurkoan errugbia izango dugu, guztientzako kirol eskaintza, zuek entzuleok xetasunik galdu ez dezazuen. Borrokarako joa txingudik, azken animoak emanez, azken jarraibideak, elkar animatuz, erronka zaila, erronka potolo izango dute aurrez aurre gaurkoan Xabier Castañok zuzentzen duen taldeak. Baina esperantzarekin, itxaropen horrekin, sorpresa emateko Gaztediren oihua ere entzun dugu, borrokarako oihua. Eta Unai Bilbauk agindu ematen duenean, partidari ekingo diogu, 2:15 jada prest lakuako zelai honetan. Hortxe argi eta garbi bata zein bestearen kokalekua berdegunean. Txistu entzun dugu, partida martxan da. Lehen baloia, Gasteiztarrentzat presioan datoz. Lehen baloi horretan ezin izan dute iruindarrek baloi hori garbi jaso eta Gasteiztarren presioa dator. Baloi alden du naia, baina gainera bota zaizkio Gaztediko aurrelariak. Entxegu eremu horretan presioa eginez. Baldoia galtzeko arriskuan hor, pase hori arriskutsua zen, baina orain bai ondo usatu dute baloi hori toki arriskutsu horretatik. Bigarren baloia ondo jaso du Gaztedik bere lehen erasoan eraikitzen hasteko. Barrutik bila, ze talde fisikoa Gaztedi, ez talde indartsua, horre zirrikituak ireki nahian, taladroak bailitzan kontu zen aukera iriz daiteke ezkerra galonetatik, lehen entxeguan. Gasteiztarrentzat, kasu honetan hegaletik egindako barneraketan, nahiara perea izan da entxegu lerro hori gurutzatu duen jokalaria eta pentsa nola hasi den partida. Gaztedi lehen momentutik bere nagusitasuna berdegunean erakutsi nahian.
5 puntu Gasteiztarrentzat. Eta orain bi gehiago egiteko transformazioaren bila, ia kamarak ere laguntzen digun, eta transformazio hori ikusteko aukera dugun. Kamera automatikoa da, eta bueno, automatikoa den heinean, askotan ez digu erakusten behar gustoko genuken plano hori. Esan duguna, hasieratik Gaztedi aurretik liderra hasieratik bere nagusitasuna erakusten. Eta gogotik sufritu beharko dute Iruindarrek gaur zerbait positiboa ateratzea nahi balima dute. Berriz ere berreskuratu dute baloi hori. Araua ostea dutenean 10 metro egin beharko dute atzera Gasteiztarrek. Azkenean uztartze geldoa egingo dugu, edukiko dugu. Transformazio hori ez da sartu. Baloi hori Iruindarrek sartuko dute barruko tunel horretan. Horre argi eta garbi ikusten da Gasteiztarren nagusitasun fisikoa, metroak konkistatzen saiatu dira, azkenen unean ondo atera dute baloia eta luze jokatu nahi izan dute, zeinen ongi jaso duen hor baloia Gasteiztarrek diagonala barrurantza eginez eta hegaletako jokoa eginez, kontuz hor. Lehen entxegua egin duen Naiara Pereak tokitxarrean galtu baitu baloia. Eta berriz ere erasoan Txingudi. Defentsako horre barruko lerroak hautsi nahian. Laugarren minutuan jada. Etxekoak aurretik 5 eta huts. Eta egia esan sailkapenari erreparatuz gero behintzat Gasteiztarrak une honetan ligako lider argia dira, 6 jardunaldi jokatuta. Kontuz berriz ere ezkerre galonetatik, ziztu bizian, abiada bizian, ongi egin du barreraketa eta ongi ere karri du atzelaria pase atzera egiteko. Baloi hori ez da albotik irten. Bai, azkenean irten egin da hori. Alboko sakea hortaz. Iruindarrentzat, beste barrenerak bate baten hor Naia Perea saiatu da, baina kanpora irten da baloi eskuan zukela beste aukera garbi bat baten kontrakoa zen, baina azken orduan ondo iritsi da horre atzelaria erratzarekin, hor zegoen aukera hori garbitzeko, pase orain txarra, lurra jo du baloi horrek, baina ez da aurrera pasorik egon. Orain beste saiakera bat, enegarren saiakera, plagak eta ona. Ondo heldu diote hor gerritik lurrera botaz, baina azkarra ateratzen du baloia Gaztediren aurrela atzelariak metroak konkistatu zindarraren poderioz. Berriro ere gertu dute entxegu marra hori, orain azkar baloia alde batetik bestera jokatzen, nagusitasun argia dute kanpotik, baina nahiago dute barrutik jokatu. Beste behin, ordenarekin, momentuz Iruindarrak ondo mantentzen defentsako lerro hori, baina azkenean motz xamarreratu zaie, azken unean pasea motz gelatu zaie. Epaileak
argi eta garbi ikusi du hor. Arau haustea azken momentu horietako plakaketa hori arauz kanpo dago. Beste uztartze batekin berrekingo diote jokoari. Eraso oso zuzenak eginez, arriskuak hartuz Gaztedi. Nik uste jakitun direla, nagusi direla. Eta nagusitasun hori baliatu nahi dute. Orain ere metroa konkistatuz, bata zein besteak, argi eta garbi Gaztedik hor indar gehiago du, baloi ateratzerik. Orain txatu dute horpokalariarekin baloi hona da. Azkar despistatu dituzte, beste pase bat egon liteke, kotuz beste barreraketa batekin. Entxego agertu dute, beste entxego bat. Beste 5 puntu etxeko taldearentzat. Naiara Perea nolako burua usteak eragiten ari den Iruneko atzeko lerro horretan, zeinen ongi egin duten uztartzea lehendabizi metroak irabazi eta gero orpoarekin ongi atera dute baloia momentu zehatzean, hiruzpalau pase kateatu eta gero zirrikitu arkitu dute beste behin ezker egal honetan. Ia ba orain transformazio hau sartzen duen ala ez, 7 puntuko jokaldia izan liteke. Entxegua lehen da bizi erdigunera ekartzea bilatu dute transformazioa ere errasteko, baina orain egaletik jaurtik eta ezkerroinarekin hau ere kanpora gurpilarena eginez, ez du norabide onik hartu. Eta hortaz, bigarren entxegua, baina bigarren utxa, transformazioetan 10 eta huts. Etxeko taldearen alde. Transformazioan, garrantzia ere askotan gutxi etxe egiten da. Eta markagailua tarte handia denean, ez dute horrenbesteko garrantziri, baina puntu hauek presioa bandoz aldatzea ere eragin dezakete eta zalantzari gabe jokoaren parte garrantzitsu. Orain baloi luze hori ez dira ulertu Gaztedikoak, baloiak bote egin du eta alboko sakea izango da Iruneko txingudirentzat, beraientzat partidako lehen alboko sakea. Ikusiko digu nola moldatzen diren bere jokalari garaienak. Ez baita toki txarra eraso bat eratzeko. Hor ikusten ditugu taldeak bultzaka, baloia goratu kanpoko taldearena, hain azken orduan mugimenduak pasada txar bat traizionatu egin du baloi horren mugimenduak, irundarren saiakera hori. Orain ezker egaletik ondo baloi hori berreskuratzea lortu baitute, paseak azkar eginez, metroak irabaziz, baina hor Gaztediko atzelariak gupidari gabe baloi horien bila, pirainak bailitzan, ez di arnasik hartzen uzten kanpoko taldeari. Orain bultzaka ondo atera dute metroak irabazteko defentsan, presioan goian eginez, presio esi hori oso goian kokatuz. Kaldi luzea orain, txingudik, ondo orain, barrutik. Plakaketa lurrean da, baloi askatzea lortu dute, baloi hori hilda dago, ondo harrapatu dute berriz ere, zurtziaz eta inteligentzia handiz. Berriz ere lurrera bota dira. Orain muztartze laxoa izango dugu, ondo atera dute baloia berriz ere. Egalera iristeko nahian, plakaketa bikaina Gaztedik, baina baloiak kanpotarrentzat izaten jarraituko du hor 10 zenbakiarik ikusten dugu. Alba Saiz, joku tolatzailea zabaltzailea bera, talde honen burmuina seguraski.
kuriosidade bezala, Alba Saiz bera, joko irekitzailea futbolaria izandakoa da, zigor kolpea daukagunean, futbolaria izandako jokalariarentzat, hortaz, hankarekin abiezi handia duen jokalaria, Tokio Naduba transformazioa zigor kolpea sartzeko, barruanen zigor kolpea 3 puntu, irundarrentzat barkatu. Ze jokaldi ona egin duten irundarrek, entxegu penaltia barrura, distantzia ona zuen baita kokalekua ere, eta aurretik Naiara Pereak eginez bezala oraingo honetan bai, Alba Saizko irekitzaileak futbolaria izandako esan bezala bitxikeria modura. Bueno, errubia deskubritu zuen eta kilonotaz maitemindu zen, eta horrelako jokaldietan nola ez, oin fin bat edukitzeak, kasu honetan futbolak oinarekin jokatzen den kirola izanik, asko laguntzen du. Bera baita talde honetako gidaria, talde honetako burrubuina, talde honetako timoia, eta oraingoan ere zigor kolpea barrura. 10-3. Orain alderatze hori ez da ona izan, baloia bertan utzi dute, eta alboko sakea. Gaztedirentzat. Unai Bilbaukor kokalekua adieraziz, baloi hori nun irten den. Ez dute baloi hori jasotzerik lortu, baina aldaratzean bai. Zoria ere alde izan dute jokaldi honetan, Gaztedi dator metroa konkistatuz, aurrera eginez. Tokiona dute, aurreko entxegu alako jokaldi baten iritsi zen. Tartzetik askar irten dira. Epaileak jokoa gelditu du, beste aukera bat izango du Gaztedik. Ligan orain arte 31 entxegu erdietxe dituzte. Zalantzari gabe, erritmo eta eraginkortasun handiko taldea kontuz barriko pasabideetatik oraindik ere mina eginez, oraingo honetan Zaloa Maestrezen berriz ere iskin egin eta driblinarekin barrurak egin nahian. Gertu dute, entxegu lerroa hor alduten bezala irundarrak Gasteiztarri eusten, ordenetari dago baloiaren gainetik, lurrean bi taldetako jokalariak baloia berreskuratu, baina oraindik ere Gasteiztarrentzat izaten jarraituko du baloi jabetzak. Momentuz, irundarrak aurreraka presioa egin ezinik, pasabideak ondo itxiz erdian, ondo kokatuta, baina hori. Atzeko lerro hori lehen esten aurreraka defenditu baino lehen. Ikusiko dugu atakelak orain garaiz iristen diren, lehen bien txeguak alako jokaldi batetik etorri baitira, jatorria uztartze batean izan dute. Eta 2 metroko eremuan bi taldeak nagusitasun izugarriarekin arlo fisikoan Gaztedi, irundarrak ezin eutxi, metroak aurrerak eginez, aurrera jarraitzen dute, ze jokaldi ona, indarraren poderioz bultzaka talgaka, orain bai, azken momentuan atera dute baloi, albo batetik bestera azkar mugituz, pase garbia du ezkerrera, baina nahiago dute aurrerak egin, orain ondo iritsi dira azken orduko laguntzak, baloia berreskuratzea ere lortu dute lan defentsibo oso ona. Irundarrek orain ian nola ateratzen duten baloi hori ataka estuan baitira. Ondo. Usatu egin dituzte mamuak orain aldaratze honetan. Txenoa, Rick Demoudak baloi hori ezin jaso. Sorbaldarekin ukitu du, baina ez tira presiora iritsi kanpotarrak. Ondo azken jokaldi horretan, takeletan eta talketan txingudiko jo neskak.
Gorputza aurrean jarrita ausardiaz, naiz eta fisikoki, bueno, gutxiago izan. Eta ez tira metro bakar bat ere oparitzen ari. Takelak baxuak izaten ari dira, azkarrak. Eta behar den ainakoak. Asko garaiz, berandu momentuz fisikoki neko osorik ikusten ditut eta takel horiek momentuz garaiz iristen ari dira. Berriz ere, gazte diren presioa goraka. Presiopean txingudi. Armaiatik ere oiuak entzuten dira, animo mezuak. Gaztedi etxean jokatuz. Eskuine galetik orain. Barnerak eta saiakera. Ondo besoz bezo orain. Baloi askar mugituz. Beste aukera argi badute. Ondo jokaldia erakarri pasa egiteko aukera du kasu honetan. Ilargi Diazek iritsikote da, bai beste behin Naiara Perea izan da. Haze burua usteak sortzen ari den eskuine galeko jokalari 14 zenbakiarekin. Beretzat 3. entxegua. Orain arte bi transformazioak utxe egin ditu ezker hankarekin, noski. Berarentzat ezkerra izan da, bueno, posizio aproposagoa litzateke eskuine galetik kolpatzea, angelu hobea baitu, gurpilarena eginda efektuarekin zutoinen artean baloia bidaltzeko. Ikusiko dugu 3. honetan asmatzen duen ala ez. Gaztedikoak, bueno, atxeen hartzen ari diren bitartean, urpiskatedan, jarraibideak eman, honi eman. Eta armaileko oiuengatik suposatu daiteke ez duela sartu. Nere kamera semiautomatiko honek ez digu lagundu. Aurreraka presioan Berriloia itaren batean berreskuratzen dute gasteiztarrek. Orain ere barrutik aurreraka egin nahian. Sekulako kolpe hor bi jokalari, bitalde eta goi jokalarien artean. Zeinen ongi, zeinen bizkor, zeinen harin kasu honetan datorren. Miren legido, miren legido, miren legido, miren legido, barruraino, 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 bai. Laugarren entxegua Gaztedik. Jaun Andra eta Jabe izaten ari dira. Lehen minututik Miguel Ángel Beltranek zuzendatzen dituzten emakumeak. Eta orain honetan ere eta posizio askoz hobe batean beste transformazio bat egiteko aukera dute. Eta 20. minutuko langa pasadugunean. Zeinen barnerak eta ona, eta ez da kasu honetan jokaldi individuala izan da, ez dute baloia egalera bidaltzerik izan, baina nolako korrikaldia egin duen barrutik kanpora diagonal oso interesgarria. Txingudikoak ezin izan dute kasu honetan gelditu, eta transformazioko beste aukera bat. Lehen minutuko ekuatorea gainditu dugunean jada. Kaldi paregabea, kasu honetan Miren Legido Perezek egin duena. 23 aurretik. Partida martxa honetan luze egingo zaie txingudikoei.
ia ba, zer egiterik duten, nola erasotzerik duten, zegia esan Gaztediren maila sekulako izaten ari da, bai arlo defentsiboan, baita arlo ofentsiboan ere, eta meritu handiko zigor kolpea lortzeaz gain, ba ez dute entxegu eremu horretara apenas inguratzerik lortu. Orain epailea entrenatzaileekin solasean dabilenean. Eta kapitainekin ere. Jokoa geldirik, delegatuekin dabiltza hizketan, ez dugu ikusi jokalariren batek ia mina hartu duen ala ez. Eta, bueno, momentuz ez gara gai jakiteko zer gertatzen ari den zelaian epaileekin. Bi aurkietara joan da zerbaiten inguruko abisu ematera, baina bi begi soilik ditugu eta denera ezin gara heldu, baina badirudi arazorik gabe berrekingo diotela partidari. Gaztedikoak 20 puntu, Txingudik 3. Gasteiztarrak 6 jardun alditan, 6 partidak irabazi dituzte. Honako honekin zazpigarren izango litzateke, 7tik 7. 27 puntu lortuta, orain arte nola ez. Eta 3 bonus ofentsiborekin, zenbakiek, bueno, argi uzten dute liga honetan Gaztediren nagusitasuna. Orotara 189 puntu lortu dituzte alde, eta soilik 74 kontran ligan puntu gutxien jaso duen taldea, 31 entxegu, eta bueno, horretarako jokalaria dituzte, ez? Ritmo handikoa, taldea eraginkortasunarekin, abiadurarekin, indarrarekin, oso talde kompletoa da, eta nolabait, bueno, aztegi propioa izan da. Bagero lan on horren fruituak jasoaz, sailkapenak ala erakusten du, mazera astean atxeen aldia izan zuten, eta azken partida azaroan jokatu zuten, pentsa zenba denbora lehiatu gabe, baina orduan Orbinoz Gipuzkoa sortzeni, 22 eta 5 irabazi zieten, eta ez denbora puska bat lehiatu gabe, baina gaur beraien favorito kartel hori, bueno, kartel hori erantzuten ari dira, kontuz beste entxegu bat iriz liteke, Aze Barnerak eta beste behin, zoragarria, txundigarria, Gaztediren mailan olako jokaldi individuala egin duen kasunetan uste dut Ane Romanek, eta gero Barnerak eta azken unean eskuzabale izan da, pasea emanez, eta beste entxegu bat, 5. entxegua, zigor gogorra, Txingudirentzat, baina azkenean Ane Romanen entxegua, la bidea aurretik ongi garbitu die, eta horrengoan ere jokaldi individual baten ondoren, Miguel Angel Beltranen taldeak beste transformazio baten aukera izango du. Zalantzari gabe, emakumezko errugbian maila honetako talderik indartsuena, arrobia propia izateko gaitasuna duen taldea, eta horrek, bueno, asko errezten ditu gauzak jokalarien hazkuntza horretan. Bueno, jokalarien hazia jarri, ondoren hazi hori behar bezala erein, zaindu, ureztatu, eta fruituak orain transformaziorik ez da, jaurteketan txarra izan da,
da zutoinen artean sartu eta baloia beste behin Xavier Castañok zuzentzen duen taldearentzat, jakin atzo ere, bueno, txapelketako partiduak jokatu zirela, kasu honetan Durango Ermar motorrek huts eta 34 galdu zuen Geurea erreteren aurka, Geurea errete gogoratu Elorrio, Arrasate eta Urgozok osatzen duten taldea dela, huts eta 34 irabazi zuten Geureak, eta horrez gain Universitario Bilbao Rugby jipoia eman zion Kominter Zer Hernaniri 74 eta huts irabazita Universitario Bilbao Rugbyk, no, bere nagusitasun ofentsibore erakustiz ligan berai dira puntu gehien erdietxi dituzten taldea. Eta oraintxe bertan, Loratzen eta Launikaren partida jokoan dago. Eta baita hau pantailan ikusten ez dizaten bezala, Lakuako errugbi zelaian Gaztedi eta biok Txingudiren arteko partida. Orain eskuina galetik, zeinen azka, zeinen abiadurarekin, beste etxegu bat iriz leiteke, zeinen abiadura, zeinen errestasuna, zeinen nagusitasune hauteman daitekeen berdegunean, hor fizikoki talketan bai, baina gero abiadurak nolako indarra duen, nolako garrantzia duen kirol honetan eta hegaletatik sekulako txikizioa, sekulako sarraskia egiten ari dira Txingudiren 10 defentsibo horretan. Eta ikusi dugu nolako nagusitasunarekin ies egiten dien abiaduran gasteiztarrek Irungo jokalariei. Beste entxegu bat, 6. kasu honetan. Aurrekoa ez da sartu, transformazioetan hain justu ez da biltzate fin. Eta momentuz 25 eta 3, ia transformazio hori ikusteko moduan gauden, ala ez. Baina orain honetan aizpearrak amonde izan da. Barruraino argi eta garbi iritsi dena, eta ez soilik barruraino iritsi baizik, eta behin entxegu marra hori gainditu duenean, zelai guztia gurutzatzeko gai izan da, eta baloia bikain pausatu du Jagaren azpian, ondoren transformazio hori errazteko. Eta berriz ere, baloia erdigunetik, zelairen erdigunetik atera beharko dute poko taldeak. Ez da denboraldi erresa izaten ari Txingudirentzat, sailkapeneko azkena. Baina Irun eta bueno, Hondarribia arteko taldeak ez da bere sasoik erresena izaten ari. 6 partidatik 6 galdu dituzte eta oraindik punturik gabe jarraitzen ditu, ez baitute batu, ez bonus defentsiborik ez da ofentsiborik ere. Eta zenbakiak, bueno, gogorra dira, 382 puntu jaso dituzte eta soilik 6 entxegu egin dituzte denboraldi osoan. Eta Txingudik ere esan, joan astean ere etzuela jokatu eta azken neurketa azaroaren 30ean jokatu zutela eta egun hartan ere 73 eta 3 galdu zuten. Eta klubetik esaten digute aurtengoa, bueno, trantsizio urte balitakela, jokalari oso gazteak dituzte. Pasaden urtetik, bueno, eskarmentu gehien zituen jokalari eskarmentu dunek ies egin dute. Eta, bueno, naiz eta emaitzak ez lagundu, horrelako kategoria baten lehiatzean, borrokatzea, seguru azteko, bueno, esperientzia polita dela, eta klubetik hori esaten digute, borrokatzea dela helburua, lehiatzea eta ikastea, eta ibilbide luzeko taldea ez izan arren, talde hau Irundarrek lortu zuten 80. hamarkadan taldea ateratzea, emakumezkoen liga nola ez, eta bere garaian Euskal Ligan lehiatu zuten, baina gero desegin egin zen, parte hartze faltagatik, jokalari faltagatik.
Eta orain 3 urte daramatzate, 3 urteetan talde ateraz, kontuz Barrenak eta erditik, orain bai, askoz ere oldarko errago de defentsan, takelonak eginez, jokalariak lurrera botaz, haren inguru horretan, mehatxatuz, horre, gruie gazta horretan, zirrikituak topatuz, bai, beste, entxegu bat, oraingoan 3. lerroko eskuine egaleko jokalaria izan da, Leire Segundok lortu du entxegua, asko kostatzen ari zaio Txingudiri zelaiaren zabalera guztian defendatzea, nik uste barruko pasabide horiek istea lehenesten ari dela, baina arriskua kanpotik iristen ari da. Este transformazio aukera bat, ere Ane Romanek jaurtiko du, aulkitik ere animo mezuak bidaliz, animo Ane esaten. Lehenengo transformazioan utxe egin du. Ia oraingoan eta 3, ikusiko dugu 7 puntuko jokaldia den ala ez. Jaurtik eta hori ikusterik ez dugu izan, pena daba, Kamera semi-automatiko hauek ez identifikatzea jokoan non dagoen, ez daude horretarako programatuta, normala den bezala, oraindik ere garbi geratu da inteligentzia artifiziala ez dela gizakiaren inteligentziara iritsi, baina luxu bada, astebururo horrelako zelaietako partidak hemen ETV honen ikusializatea zuzenean, plano bikainak eta angelu bikainak eskaintzen dizkigu, transformazio horiek ikusterik ez dugu momentuz, baina eskertzekoa ETV hon langileko lana, haze Barrenak eta hor irundarrek gelditzerik ez. Honetan Sinead Ross Magajiren aurreraka egin duen saiakera, driblinik gabe, baina vertikalean aurrera eginez, beraren, nagusitasun fisikoaz jakitun. Eta hor txenoar ringtomudak jokaldi aparta egin du azkenean bai, elitzea lortu dute, 34. minutuan, 35 eta 3 transformazio hori ere ez da sartu. Zati amaitzeko 6 minutu eskas falta direnean, Txingudiko aulkian Xabi Castaño dugu, ibilbide oparoa daukan jokalaria, senior mailan, zarautzeko orezko B mailan ibilia, eta jokalari bezala Baionan eta Espainiar selekziora ino ere iritsi zen, eta joan zen urtetako Asier González laguntzaile izatera pasada, eta Xabier Castañok hartu du entrenatzaile kargu hori. Este uztartze bat, engonetan, Iruneko jarriko dute baloia, biak bultzaka, noski ez daukate gailetasun fisiko handirik, eta aitaren batean metroak kokistatu baino lehen baloi hori askatu beharra daukate, ezkerre galera baloi hori mugituz, baloio balatua lurrean da, jokalari denakor metroak baloiaren inguruan, presioa goian gaztedik, ez die zelai erdiko marra hori gainditzen ikusten, baloia hilda gelditu da, kontu zinork ez du baloi hori jasotzen azkenean bigarrenean bai. Txingudik
ondo atera du nahi dute, baina ez dute baloi hori atzera bidaltzerik lortzen ondoren luze jokatzeko. Egin duten entxegu bakarrean, zigor kolpe bakarrean eta seguraski entxegueren mura gerturatu diren jokaldi murritzetan hala iritsi dira. Badakite, bat-baten kontrako horretan fisikoki gutxiago direla. Eta hortaz azkarrago jokatu behar dute, zirrikituak luze jokatuz. Zeren, mol edo rake joku jarraitu horretan, borroka bizi horietan, baloia azkar atera bai, baina talkaz talka gutxiago dira eta beste trikimailu batzu bilatu beharko dituzte, oraingo honetan bezala luze jokatu eta alboko sake hau baliatuko duten, sikiera azken metro horietan mehatxatzeko, abisatzeko, meritu handiko zigor kolpea lortu dute lehen. Ia orain zein lerrorekin jokatzerik duten alboko sake hori jokoan jartzeko prest, ondo kinua azken lerroraino jokatuko dute, ez dute jauzi egin duen jokalaria bilatu, baina bai lurrean zegoen bat, orain ondo, baloia berreskuratu du orain Gaztedik, eskutatik kendu die. Teknikoki Gaztedi maila altuko taldea, ez dute pase bakar bat ere utxe egiten, zeilen ongi orain presioan txingudi, plakak eta ona kasu honetan Maider Sarranena. Orain joko nasia, belauniko hor batuk eta besteak, bata zein bestea. Ondo atera du horrain uztartze erdilariak Miren Legidok. Azken lerroa metxea txatu nahian, kontuz beste entxegu bat irizliteke, azkarragoa da, barroraino iritsikote da, bai. Sukalderaino sartu zaie beste behin txingudiko atzelarien zirrikituak baliatuz. Oraingo honetan ere uste dut Leire segundo izan dela barrutik, presioa orain bai gorago bota dute, eta bere haien bizkarrekoan sortu diren espazioak bikain baliatu dituzte. Oraingoan ere jaurtik eta Maria Barkatuan Romanen esku oso garbia du. Eskuinoinarekin futboleko penalti bat balitz bezala iritsi da presioan, baina orain ere okertu eginda eskuineragi bota du, altuera ona eman bai, baina ez du zutoinen artean baloi hori sartzerik lortu. Beste 5 puntu hortaz Gasteiztarrentzat 42 eta 3 jipoia erabateko izaten ari da. Etxeko taldea nagusi dela demostratzen, oraingo honetan presiora joan nahi izan dira, itxu-itxuan eta atzean, egaleko jokalariek eta hirugarren lerriko erdikoen abiadura baliatu dute bizkarrera korrika egiteko eta jokalariak azkarragoa direnean nekez egin diezaioke aurre, takela egiteko saiakerarik ere ez dute egin, ez baitzen iristen inolaz ere. Eta orain alboko sakea sake zuzena atera nahiko dute ondo neurtua. Bengoan ere luze jokatuko dute, ez dute baloi hori jasotzerik lortu. Berriz ere baloia Gasteiztarrentzat erasora irtenez, bi alditan pentsatu gabe azte nagusitasuna, ze jokaldia egin duen, azte espektakulua, azte korrikaldia, Maixuki aurrerak eginez azken urtean hilida, baina zeinen ondi erakarri duen baloia ongi behar zen momentuan askatzeko. Eta oraingo honetan ere Sinez Ros Magaji laguntza eske iritsi da bere bizkarretik. Haze jokaldia ikusi dugun orain ere, barrutik, kanpotik, nolako driblina egin duen txingudiko defendatzaileak ezin gelditu korrikaldi hori. Haze jokaldi individuala, nolako nagusitasun fisikoa bai, baina ze jokaldi tekniko gona egin duen, azken unean
plakaketa iritsi da, baina bizkarretik iristen ziren bigarren lerroko jokalariei pasea egin, eta oraingo honetan Gaztedik bere lehen zatiko azkenen txeguaren bila, jaurtik eta eskarrarekin, orain bai barrura 7 puntuko jokaldia izango daia da 40. minutua beteta daukagunean. Beste 7 puntu, 49 eta 3. Seguraski honekin atxen aldira joango gara. Eta maila ofentsiboa aparta erakusten ari da Gaztedi. Ez bakarrik defentsan utzitako utxune horiek aprobetxatuz, baizik eta teknikoki pase oso onak eginez, luze jokatu ordez pase asko motzean, aurreraka egin behar denen aurreraka egin, aurkariak erakarri eta momentu zehatzenean baloia ireki, eta lan bikaina egiten ari dira, eta emaitzak erakusten duen bezala, lan horren saria jasotzen ari dira momentuz, oso nagusi Gaztedi. Hasieratik amaierara egia esan lehen zati honetan gasteiztarrak nagusi. Eraso luzeekin, pazientziarekin, bi joka molde desberdinekin. Partidak erritmoa eman duenean martxa bat gehiago igoz eta pazientzia eskatzen duenean pazientzia emanez, eta defentsan zirrikitu oso gutxi utziz eta aldiz txongudik egiten dituen hankasartzeak larrutik ordainduz. Jokaldi kolektibo bikainak ikusten ari gara. Atsedenaldia dugunean, aitaren batean itzuliko gara bigarren zati honekin. 40 minutu ditugu aurretik, momentuz esan bezala etxeko taldeak 49 puntu ditu. Kanpokoak 3. Bigarren zatira arte ez urrutira joan.
Kaixo, kaixo, egunon berriz ere Gasteizko Lakua errugbi zelaietik lehenengo zatia ikusiko dugu jada, lehenengo zatia jada iragana da, eta orain bigarren zatiari ekin diote Gaztedik eta Txingudik lehen zatian 49 eta 3 nagusitu da etxeko taldea, bigarren honetan ikusiko dugu zer gertatzen den, baina garbi dirudiena da Gaztedik erakutsi duen nagusitasuni kontra egitea zail edukiko duela Txingudik, sailkapena berak ere, bueno, agerian uzten du hori, ezaztu Gaztedi lehen sailkatua dela, Txingudi aldiz, azkena, eta berdegunean ere, faktore desberdinetan, errugbiaren faktore guztietan, argi eta garbi ikusten ari da, bueno, Gaztedi beste maila baten dagoen taldea da. Orain Txingudiren erasoa da, barrerak eta usarta eta erabaki guztiarekin egina. Ausardiaz aurrerak egin naia, baina Gaztediko atzeko lerroa, azken lerro horrek ez dizkio metroak utzi nahi arna sartzeko. Nola edoa aurreraka, lurrera doaz, uztartze laxoa hor, ondo askatu baitute baloia. Gaztedik, kasu honetan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9 entxegu egin ditu. Txingudik aldiz zigor kolpe bakarra 49 eta 3. Kontuz orain, tropa, barrura, beste 3 puntu Txingudirentzat, drop golari esker, pumpa lasterreko, ostiko bikaina, bolte lasterreko jaurtik eta aparta izan da, bote egin bezain pronto, zangoarekin ostiko aparta eman diote, Txingudiko jokalariek ezin izan dugu argi eta garbi jokaldia ikusi, baina beste 3 puntu Txingudirentzat ondo ekin diote bigarren zati honi Xabier Castañok zuzentzen duen taldeak ez dira drop gol asko ikusten maila hontan, eta kasu honetan oinarekin kalitate handia behar da, bazutoien artean bidalu du pumpa lasterreko ostikago hori aldea murrizteko, eta esan bezala, Txingudiren lehen 3 puntuak zigor kolpe esker bati izan dira, penalti gol bati esker, eta orain troparekin hortaz
6 puntuak oinarekin sartu dituzte Iruneko jokalariek, Iruneko emakumeek. Eta emaitzaz haratago ezer gutxi leporatu dakieke jarreraekiko, borrokadatzearekiko, ez etxitzearekiko. Alde horretatik pozik egoteko moduko partida egiten ari dira. Talde oso gaztea da, esan bezala. Eta hori larrutik ordaintzen ari dira. Alboko sakea izango dugunean, atzera pasea, tuztoki arriskutsuan galdu dezaketela baloia. Ondo palakak eta erritmoa jeitxiz eta jokaldian hasi nahian. Barrenak eta zeinen ona, aurreraka eginez kasu honetan. Sandra Ramos izan da metro batzuk irabazi dituen jokalaria. Jokaldia orain baloia askatu eta beste galeraino joateko asmoa edukiarren. Baloi horrek aurreraka egin du, atzeraka egin ordez. Jogoz kanpo ez. Baloi aurreratua adierazi du epaile jaunak eta zuzenean gaztedik baloia kanpora bota du metroak irabazteko eta luze jokatzeko. Loko sakerako prest. Kalari garaien akor, ikusiko dugu zein lerrorekin jokatzen duten, sake luzea edo motza den. Sake azken lerrora, ez dira oso ongi koordinatu, kasu honetan baloia zuzenean 19 zenbakiarentzat. Antolinentzat izan da. Da gaztedik erasoarekin jarraitu nahi arren. Baloia txingu direntzat zuzenean ziurtasun osoz. Kanpora botako dute baloi hori. Metroak irabazteko. Ez dira iritsi, zein ongi jaso duen baloi hori Aitziberrek aurreraka egin nahian besotik kamisetatik helduta egon arren. Gorre nolako plano onak ikusten ari garen, zuzenean errugbiaren tentsioa, errugbiaren borroka, errugbiaren pasioa hemen ETV honen kalitate gorenean. Astebururo bezala. Zelai erdi inguruan uztartzea izango den honetan. Uztartze ireki asko ikusi ditugu, orain uztartze geldoa, fase estatikoan bi jokalariak. Uztartze erdilariak ere sartuta, 8-8 aurka, bultzaka, lehen lerroa, bigarren lerroa eta hirugarren lerroa argi ikusten dira. Ondo atera dute baloia, Iruneko neskek pase atzeregi, ez dira ongi ulertu. Jokaldiak aurreraka pasea eskatzen zuen, pase atzeregi izan da, eta hor baloia hilda gelditu da. Azkenean sua itzaltzea lortu dute, baina faltaren bidez atzeraka egin beharko dute Xabier Castañoren neskek. 10 metroko espazio utziko diote gazte diren sakeari, luze jokatuko dute seguraski alboko sakearen bila. Hala egingo dute. Hor da prest, alboko sakea ateratzeko Marta Sobrino. Kinua, ondo hirugarren lerroarekin, zeinen ongi koordinatu diren eskuz esku baloi horiz, nolako zehaztasunarekin, barneraketa indarraren poderioz, abiadura baina goiago indarra erabiliz, hor, uztartze mugikorra ongi atera dute, edozein momentutan iriz daiteke urrengo entxegua, baloi askatu eta, setioa sitiatuta, txingudiko taldeak inguratuta erabat,
gupidari gabe, mensuetanik gabe, Gaztedi nolabait txingudiren entxegu eremu hori bombardatuz, saiakerak ez dute etenik, behin eta berriz metroa konkistatu nahian, arnasik hartzen ere ez die uzten, entxegu lerrori oso gertu dute, baloia kokatu aldute lurrean, hori ez da entxegua izango beste saiakera bat, kontuz ustekaben harrapatu ditu, bai oraingo honetan bai, erdilo harrapatu ditu txingudiko defendatzaile horiek, lehendabizi epaileak falta dirazi du eta gero gehiago itxaron gabe, segidan erasotu du aurretik defendatzen ari ziren eremu berbera, eta hor emakumeen arteko espazioak gehiagizko izan da, bere burua lurrera bota du, eta beste 5 puntu Patrikara. Amargarren entxegua Gaztedirentzat, ze talde puxka denetarik du, zein ongi orekatuta dagoen, ez? Rubiaren ezaugarri guztiak betetzen dituzten jokalariak daude berdegunean, nolabait jokamolde desberdinetara ongi egokitzen dira, erritmo igo behar dienean igo egiten dute, barrutik eraso behar dutenean hala egiten dute, transformazioetarako kalitatea dute, luze jokatzeko ere bai, alboko sakeetan ere oso ongi koordinatzen dira elkar, indarra dute nola ez, indarra nahikoa eta soberan duten, fisikoa, teknikoa, taktikoa, denetarik oso aurkari zaila, Gaztedik eta sailkapenak hori erakusten du. Sekulako denboraldia egiten ari dira. Bigarren zatia, ja da minutu desente jokatuta. Horren bigarren jokalariakin bilatu. Dena ongi egiten dute. Ez zaie baloia jokaldi bakar batean ere lurrera hori zeinen kontra eraso ona, zeinen ongi erasotu duten, hor gelditzea zaila izango da, baina ongi plakaketa ona, belaunaren inguruan bildurri gabe ondo zopatu dute barrerak eta saiakera hori. 54-6 gogoratu, azken transformazio hori ez dela sartu. Eta bantaia nabaria izaten ari da Gaztedirentzat. Txingudik 3 puntu zigor kolpeari esker, penalti golari esker, eta ondoren drop batean egindako golari esker, unpalasterrez probatu dute, ausardiaz beteta, distantzia luzeko jaurtiketa, eta, bueno, beti da alternatiba ona, partidua estututa dagoenean, puntu azkarra lortzeko aukera, eta gehien bat, Txingudik, nola ez, Alba Saiz izan da, taldearen zabaltzailea bera da, eta bueno, privilegio duela esango nuke, oso fina, oinaren superfizie guztiekin kolpatzeko gaitasuna duena, baloiari behar duen efektua ematen diona, futbolaria zen, dena esan behar da, horrek asko laguntzen dio. Osto tokitxarrean galdu du baloia, beste entxegu bat iriziteke bakar-bakarrik iritsiko da, bakar-bakarrik dijoa, bai, barneraino iritsi da. Entxegua tokitxarrean galdu dute, kasu honetan Txingudiko neskek baloia, baina akatsak ere behartu egin behar dira eta nola iritsi diren presioan zuten denarekin, askotan defendatzeko lerro horrek joera du, bueno, ipurdi atzera sartzera, arriskuak ekidite aldera, oraingo honetan aurrerak egin dute eta pase hori bere hartzailean entzate iritsi aurretik, airean jaso dute baloia eta
zelai erdi osoa bakarrik gurutzatu dute Entxegu ere muraino. Iristeko 11. Entxegua gaztedik jipoi latza ematen ari dira. Gasteiztarrek irundarrei, orain transformazioko aukera, ez da biltza gaur oso fin, pegaren bat ateratzeko, orbainen bat partidari ateratzeko, itzalen bat, baina argi eta garbi dagoena da, gaur argiak askoz gehiago izaten ari dira Gasteiztarretan itzalak baino. Hortxe dijoa jaurtitzeko prest. Epaileak txistu eman, agindu eman. Animoak lakuako zelaian gaur jende asko bilduta, zelaiaren kanpoaldeak nola duden ikusterik besterik ez dago. Igande goizonetan jende kopuru polita bildu da lakuan. Emakumezko errugbiaz gozatzeko. Eta ez da gutxiago ere, etxeko taldea erakusten ari den mailaz gozatzeko. Emakumezko ligako senior maila honetan. Jokoa geldituta transformazio horren esperoan. Jokalariak beraien artean solasean. Ez dakigu partidaren inguruan edo atzo larun bat gaueko anedoten inguruan errepasoa eginez. Espero dugu partiaren inguruan izatea, gaur igande goizan partidua izan da. Larun bat gaua, etzen komeni gehiegi luzatzea. Eta jokoan erakusten ari den mailagatik, ez dauka itxurarik atzo gehiegi gerten ziren Gaztediko neskak, zeren erakusten ari diren maila, ajearekin erakusten baldin badute, hori bai izango litzakela maila, ajea izan eta horrelako nagusitasun erakustea. Horre ikusten ari gara jokalarienak bilduta, elkarrekin. Jokoa geldirik dagoenean. Atzean entzuten diren giro soinuan sartzen den zarata ondoko zelai batena da, ez nastu partida honekin askotan ere, zalantzara ekar lezakelako, erotzeko modukoa delako, baina ez, lakoako kirol instalakuntzetan errugbiaz gain beste modalitate batzuk ere praktikatzen dira, futbola esaterako, eta horregatik iristen den giro soinua ez da delayarekin datorrena edo atzeratuta datorrena, baizik eta lakoako kirol instalakuntza honetan ere, beste partida batzuk jokatzen ari direlako. Partida etenda jarraitzen duenean. Balenago Gazte Txingudiren markatu historia errepasatzera jo dut, eta harrigarria benetan lehen komentatzen hasi naiz, 80. Taldean sortu zela taldea, lehenengoz, eta Euskal Ligan lehiatu zutela, baina gero desegin egintzen. Eta 2022 eta 2023 denboraldi horretan berreskuratu zuten emakumezko taldea, eta geroztik, azken 3 denboraldi hauetan, taldea gorpuzten dihardute iruindarrek. Hasiera batean 2022-2023 talde horretan, eskarmentuko jokalariak zeuden, izan ere, bere garaian,
Txinguditik alde egin zuten emakume horiek itzuli egin ziren, ikusita taldea sortu zela, eta, bueno, beti fusio horrek gazte eta eskarmentu duen jokalari horretan beti funtzionatzen du, eta lehen denboraldian kategoria honetako bigarren mailan txapeldun hori izan ziren, pasaden denboraldian lehen mailan playoffa jokatu zituzten, Durangoren aurka, eta aurten Hernanik taldea atera duenez, Hernanianak etxea itzuli dira eta horregatik utzi dute pixka bat taldea jokalari veterano hori gabe, eta taldea mantendu arren bat esan bezala talde gaztea, eskarmentu gabea da, eta klubetik esan digutenez, trantsizio urtea da zalantzari gabe, Asier González Araia entrenatzailea izan zen pasaden urteetan, senior taldeeko jokalaria, baina aurten Xabi Castaño iritsi da, ibilbide oparoko jokalaria, eta kurioso ere bai, Txingudi berak Endaiarekin duen hitzarmena, Endaiako jokalariak Frantzian lehiatzen dute, Frantzian 18 urte azpiko liga dago, eta hortaz senior mailakoak hemen jokatzeko aukera dute, Endaiatik Irunera etortzen dira, eta aldiz Irungoak Frantziara baten dira, Endaraia baten dira, 18 urteko azpiko jokalariak lehiatu dezaten, hortaz, bueno, mugaz gaindiko harreman baten erakusle ere bai. Eta trantsizio urte izan arren, esan dugu, Alba Saiz jokalaria dute, Zumendi Karo ere bai, Euskal Selekzioan aritua, Garazi Santos, Launikan aritua, Leire Muñoz ere bai, aulkitik hasi arren, Ibarren, eta Euskal Selekzioarekin aritutakoa, zazpiko errugian ere Euskadirekin, esperientzia handia daukana, orezko mailan eta orezko B mailan, behatzi zenbakiarekin, uztartze erdilalia, eta badirudi jokoari berrekingo diotela bitaldeek, transformazio horrekin utzi dugu partida, orain bitaldeek jadanik berreskuratu dituzte taldeko kokalekuak, ez dakigu hotz geldituko ziren edo ez, partidak erritmo handia zuen, erritmo beroa, espero dugu etenaldi honek erritmo altu hori ez etetea. Baloia luze, Gaztediko zelaira, Gaztediko jokalariak, trena bailitzan, abiadura handiko trena bailitzan, inoiz obrak bukatuko badira, azte abiaduran egin duten aurrera zuzen eta inorrezta jokalariak gainditzeko gai. Orain bai, plakaketa ona gaire iziritsi da lurrera botatzeko, baina azkarretera dute berriz ere jokoa ezker galorretatik barneratzeko asmoz. 71 Gaztedi aurretik etxean bere liderrego papera erakutsiz, 60. minutuan 20 minutu falta zaizkigu partidari amaiera emateko. Beste saiakera bat, orain Aul Xamar Txingudiko atzelariak entxego iritsiko da, bai, 11. Entxegua, kasu honetan Leire segundo, kaze partida puxka egiten ari den Leire segundo, 3. lerroko eskuine galorretatik makina bat burua uste eragiten, eta oraingoan ere erreztasun handiarekin lortu dute entxegu marra hori gurutzatzea, eta beste puntu erdiestea. Garbi dirudi dena gaur gainera, garaipenaz gain, 4 puntu hori ez gain, bonus ofentsiboa lortuko dutela izan ere, aurkaria baino 3 entxegu gehiago egiten baldin badituzu errugian, beste puntu extra bat maten zaizu sailkapenean, eta oraingoan transformazio hori sartu da. Beste 2 puntu, 7 puntuko jokaldia.
Orain uztartzea geldoa izango dugunean, estatikoan berriz ere ikusiko dugu Gaztediko uztartze erdilaria eta orpokatzailea nola sinkronizatzen diren. Gasteiztarrak baloi jabetza mantentzeko eta jokoa irekitzeko. Behatzi zenbakiak sartu baloia. Orain zuzenean armailetara bota dute baloi hori. Espero denak osasuntsu egotea. Presbi taldeak. Hortxe orpokatzaileak ondo atera du baloia. Leire segundorentzat. Ai ama. Haze abiadura, ez dago bera gelditzerik. Ai ama. Zer da hau? Zer egin du kasu honetan? Ezker regaleko jokalariak esango nuke Sinet Ros magaj izan dena. Bere zelaian baloia jaso. Eta pentsan oraino iritsi den, ez horiek entxegua egitera, baizik eta behin entxegua eginda, egal batean baloia lurrean lausatu ordez, erdiraino itzuli da, este post puntu lortzeko, beste maila bateko taldea da Gaztedi. Beste maila bateko taldea da Gaztedi, argi eta garbi. Arlo denetan, ez bakarrik zenbateraino dagoen landuta taldea edo kalitate gehiago edo gutxiago guten baizik eta azkenean ikusten ari gara zirrikitu oso gutxi uzten ari direla. Gazte diren, txingu diren puntuak distantzia luzeko jaurtiketei esker izan dira, baina lan defentsiboan 11 hori pasatzerik ez da, egiten duten goi presio horri esker, eta gero baloiarekin erakusten duten abilezia eta gero batik bat lan fisikoa da, nagusitasun fisikoa horren kontra egitea oso zaila da. Eta oraingoan transformazio hori txaloak txingudiko aia da etxiantzean hori ez dakigu antzua edo ona izan den, baina aberaxerako, Gazte direntzat ere garrantzitsua hori, sailkapen orokorrerako aberaxa, geroz eta positiboago izan, berdinketa kasuan, beti da plus bat, eta horrexegatik azeleragailutik askatu gabe jarraitzen dute. Luzea ez dago bigarren baloia lortzeko aukerarik. Dena baloi denak jasotzen dituzte eta zuzenean beraien eskuetan nola harrapatzen duten izugarria da. Zein errugbi maila erakusten ari diren. Sandra aurrerak eginez. Sandra Ramos hor. Barrenak eta horien aurrean nolabait gorputza jarriz erritmo hori geisteko baloiak ies egin dio, argi eta garbi lurra ikutu du. Aurrerak egin du baloi horrek eta baloiak bando aldatuko da. Baina Gaztedi Martin Mullo zapalgailu bat izaten ari da, rodillo bat. Eta azpian txingudikoen gainetik pasatzen ari dira. Luze jokatu, baloia ez da txarra, baloiak zelaitik ateratzeko.
Eta beraien presioa, atzeko lerro horren presioa, pixka bat igotzeko. Espero dugu lesio, jokoa etenda egon ondan arrazoia lesio izan da, espero dugu onik egotea. Ekin eta bultza jarraitzen dute Gasteiztarrek. Bai, ama berriro ere geldi ezina da. Orain bai, plakaketa ona. Plakaketa oso ona. Etxian bota dute lurrera azkenean. Barneraketa hori, barneraldi hori gelditzea lortu dute. Orain eskuz esku gongi baloia mugituz. Ze jokaldi ona. Ze jokaldi ona txaloak lakuan eta ez da gutxiagorako. Ze barneraketa egitea lortu duten Gazteiko neskek. Eskuini hegal honetatik bazirudienean pase extra hori emango zuela. Jokoa zabaltzeko azkenean baloia erakutsi egin dio, erakutsi bai, baina txingudikoak ez du baloia osterik lortu eta amua irentzi ostean zuzenean joan da entxegu ere muraino. Jipoi latza jasotzen ari dira Xavier Castaño eta Asier Gonzalezen emakumeak. Romanen transformazioare barrura. 7 puntuko jokaldia. Eta azken finean, sailkapenak esaten duena erakusten ari da Gaztedi. Ez gehiago ez gutxiago. Lider baten lasaitasunarekin jokatzen ari da, jakitun gehiago dela, baina askotan hori ez da nahikoa, presioa beti dago goikalde postu horretan, eta egia esan segulako lasaitasunarekin jokatzen ari da, dakiten bezala, etxean benetan sendo, seguru, konfiantza handiarekin, azkenean zenbakiek babesten dute Gaztediren lana, sekulako erritmoarekin, jokoan gaina jarraikortasun handiarekin, despiste oso gutxirekin, eta entxeguak azkenean horren poderioz, naturaltasunez iristen dira, bakarrik iristen dira, talde landuagarri eta garbi beste entxegu bat iriz daitekenean, kontuz azken momentuan plakak eta bikaina izan baita, azken barrenak eta hori oztopatzeko, irati beraiz izan da bere burua lurrera botaz, baina berriz ere bizkarra mina handia ginez, 86 Gaztedi aurretik, eta esaten ganbiltzan arrobiak ematen duen segurtasun hori nabaritzen dela. Azkenean esango nuke Gaztedi argi eta garbi liga honetan erreferentziako taldea dela, eta badaki argi eta garbi zeintzu diren indarguneak eta zertara jokatu behar duen presatik haratago lasaitasunarekin jokatu, jakitun gauzak ondo eginda bere kabuz iritsiko direla entxeguak, eta orain begira nola presionatzen duten, ezin dute baloi hori atera ere egin txingudiko neskek, defentsan sendo, Gaztedi, erasoan eraginkor, lidertza ez da kasualitatea, eta beraien nagusitasuna argi eta garbi erakutsiz, eta txingudi txamponaren beste aldean, azkenean sailkapenetik harago begiratu behar den taldea dela esango nuke, trantsizio urtean dagoenez, azkenean emaitzek ez dute beti nola baiteko alegin hori erakusten, alegin hori islatzen, zeren esango nuke, txingudiren demeritua izatetik oso urrun dagoela partidu hau, askoz ere gehiago duela Gaztediren meritutik, txingudiren demeritutik baino, eta esan bezala txingudi hori, ikasketa prozesuan dagoen talde bat, gaztetasuna beraien indargune bezala, zentzu honean eta zentzu txarrean, baina
baina azteko partida izango nuke dela Txingudirentzat, badakizki momenturen batean erakutsi du personalidadea, eta horri heldu beharko dio Iruneko taldeak beste entxegu bat iritsi daiteke, orain azken pase hori motz xamar geratu da, eta Txingudi, segurazki epertainerako proiektua dau. Hor, oztopoa zein da, noski, emakumezko den taldea ateratzeko, jokalariak behar direla, eta azkenean jokalaria lortzeko talde animatuta egon behar dela, eta gogoz, eta azkenean emaitzak iristen ez direnean, joera biologikoa gizakiarena da, amore ematearena, eta horre helburua hori izan beharko da, neska hauek errugbiaz gozatzen jarraitzea, emaitzetik haratago begiratuta, eta proiektu honetan benetan sinistea, azkenean hemen ikasten den guztia, etorkizunerako baliagarria da, baina talde gaztea, baina borrokalari argi eta garbi. Gaztedi bere ritmo altuarekin jarraitu nahian, bere fisikoa eta distilbirina horrekin jarraitu nahian. Gaztedi erritmo eutxi nahian, Txingudik erritmo altu hori eutxi nahian, talde lehiakor loiarekin, gabe lan asko eginez Txingudi, orain fisikoki justu xamar iristen ari dira azken barrerak eta horretan ikusten ari garen bezala, entxegu agertu dute, baloia lurrera bota dira bi taldetako jokalariak, baina azkenean bai gurutzatu dute entxegu marra, eta epaileak argi ikusi du, beso bat altxa du, beste 5 puntu etxeko taldearentzat, ia nahi gabe, lortzen dituzte da entxeguak, konfiantza duzunean, hau gertatzen da nola berreskuratzen duten baloia. Entxegu eremu horretatik alik eta gertuen, eta behin goian erreskuratuta azkenean entxegur eriste asko errazten ditu gauzak, asko errazten ditu prozesuak, eta nola espresatzen den taldea, nolako solturarekin, nolako konpenetrazioarekin izugarria da. Baloiak oso azkarraga askatuz, behar denean ritmo altu hori jeitsiz eta gero berriro ere igotzeko, bloke trinkoarekin, bloke altu eta trinkoarekin, barrutik pasabideak itxiz, kanpokoek metroak irabazi nahi izan dituztenean fasez fase, hori oztopatuz, plakak eta bikainekin, eta gero fase estatikoetan oso nagusi. Aurrelarien lana ere gaur txapelak entzeko ere bai, jokoari behar duen jarraikortasuna ematen, eta 7 puntuko talde, 7 puntuko jokaldia barkatu izango da. Zelei erdiko borroka horretan ikusi ditugu berriz ere Garaile, eta gero eskuino gala honetatik iritsi da entxegua 7 puntu gehiago pilatzeko, jada kontua galtze moduan. 14 entxegu, ez da erresa, denboraldian zehar, 31 egin baldin badituzte, pentsa gaur 14, zifra oso adierazgarriak. Eta hori da kontu, azkenean Txingudik arna sartzeko tarterik ere ez du ez da izan. Fase geldoan ere, hain dira nagusi gaztedikoak, hor ere sufritzea tokatzen ari zaiela. Eta emaitzari buelta eman ezin da, asko pixatzen du markagailuak erakusten duen emaitzak. Fase estatikoan begira nola guaten diren gaztediko jokalariak aurrerantza pazientzia albo batera utziz eta zuzenean vertikalki aurrera eginez sekulakoa nola puskatzen dituzten defentsako esi horiek arkaitzak balira bezala
hormigoizko pareta baten kontra, baina azkenean lortzen dute arresi hori botatzea, eraistea. Ni ere harrituta nago, Gaztedi banekien talde oso ona zela eta liderra dela, baina orain partidu bat horrela ikusita garbi gelditzen ari da. Talde hau gauzak oso ondo egiten ari direla. 88 eta 6. Oraingoan beste uztartze batetik aurreko entxegoak hola iritsi dira. Meleon batetik sortutako jokaldiak ritmo aldaketarekin azkenean defentsa ustekaen harrapatzen ari dira. Momentu askotan hortxe dago presioa, ez dute baloia aldentzerik lortu. Begira non berreskuratzen duten baloia, Azkenean partidak norantza bakarra du. Eta hori entxegu eremu inguru horretara bultzatzen ari dira eta txingudikoak ezin irten, ezin laberintontatik irtetzeko bidea bilatu. Baldin eta badago, irtetzeko modurik zeren. Gaztedik egia esan gauzak oso zail jartzen ari zaizkio. Orain horren uzartze erdilariakin jokoa zabalduz. 3 laurdeneko lerro eta jokalariak hor ezkerri galo horretan. Orain Ani Novoa dator barrutik. Eta beste entxego bat izango dugunean orain honetan barrutik izan da. Topatu duten zirrikitua entxegu eremura iristeko, kanpotik ez denean barrutik da, kanpotik ez denean transformazio modura da. Urakan badau, tsunami bat, ez da olatu bat, tsunami bada, gainetik pasatzen ari zaiona txingudiri, gupidari gabe erasoak bata bestearen atzetik kateatuz, eta horren aurrean ezer gutxi egitea lortzen ari da txingudi, baina esan bezala txingudiri ezer gutxi leporatu dakioke. Horrelako aurkari bati nondik harrapatu dakioke, non daude zirrikituak. Eta Bidena Barresan 7 puntuko jokaldia izan dela hau. Transformazio hori barrura, zutoinen artean. Eta 5 eta 6. Etengabe aurrera eginaz. Partida amaierara ere iristen ari garenean. Ja da nik uste bi taldeak partida amaiera hori begionez ikusten hasia direla. 82. minutuan gaude. Baloia kanpora irtetzen bada hortxe amaituko baita partida. Eta bai batak ezein besteak Baskaria behintzat ondo merezia, 3. denbora hau ondo merezia. Errugbiaren, xarma hori baita, partida amaitu eta partidan 80 minututan zehar denetarik, tentsioa, borroka, talkak, kolpeak, baina partida amaitu ostean etxeko taldeak
kanpoko taldeari otordua prestatu behar dio. Eta hor sortzen diren harremanak, partida osteko izketaldiak, horrek askotan berdegunean gertatzen dena, baino askoz ere gehiago balio du kirol legez, zer den, futbolean edo beste kiroletan pentsa ezin litzateken zerbait, kontrarioarekin lasai asko partidaren inguruan solastea, errugbian oraindik ere usten zaion tradizioa da, eta hala jarrai dezala, denbora ja da beteta daukagunean, lakuan hemen Gaztedi eta Txingudi. Datorren astean Gaztedik Kominter CR Hernaniren aurka jokatuko du. Hernani ere zaztu azpiko postuetan sartuta dagoen taldea. Soilik kasu honetan Txingudi baina koska bat gorago. Eta Txingudik aldiz, datorren astean atxena hartuko du. Eta indarrak hartu. Datorrenari begira. Datorrena erronka potola baita. Eta, jardunaldian zure buruan azpian ikustea ez da ere bat ere erraxa. Eta egoerari buelta emateko, indarrak hartu, atxeen hartu. Hori beti da garrantzitsua. Lakuan Gasteizen, hemen ETV honen, astebururo bezala, zuen etxeetara, kirolez profesionalara eramanez. Gaurkoan rugbia, baina astebururo, eskubaloia, errugbia, futbola, denetarik. Denetarik Euskal Herriaren luze eta zabalean, zirrikitu guztietatik, zigor kolpea daukagunean, ia partidari amariera hobe bat emateko moduan den Txingudi, jaurtik eta luzea, ez da iritsiko, ondo jaso dute baloi hori azkenengo momentuan, kasu honetan Txenoak, denarekin aurreraka eginaz. Lehen haze korrikaldia egin duen Txenoak atzelari postuan jarduten du jokalari honek. Begira, atzelari postua lan oso espezifikoa da. Zuzar azkenengo jokalaria eta zirrikitu guztiak despisteren bat egon baldima da, zu iritsi behar zara bertara sua itzaltzera, zuteren bat baldima dago. Eta horrengoan ere bere izan da, baina nolako askatasunarekin jokatzen duen metroak irabazteko ere egaletatik, hortaz mugikortasun handiko jokalaria, beste zigor kolpe baten bila doaz, eguneko bigarren alitzatekena, jaurti barruan da, beste 3 puntu 9 gaino, iritsiko dira partidu oso ona egiten ari da. Alba Saiz, berak sartu du zigor kolpea, baita drop gola ere punta lasterrean egindako jaurtiketa hori, eta orain partidaren amaieran, beste 3 puntu zigor kolpe honi esker, 9 puntutara iristea, albidetzen diona partidea amaierara iritsi garenean gaurkoan 85 eta 9 emaitza karri islatzen du Gaztediren liderraren nagusitasuna, eta ezaztu 4 puntu ez, 5 puntuko partida izango dela Gaztedirentzat, izan ere bonus ofentsiboa ere erdietsi dute. Orain pasabidea etxeko taldea kanpokoari egiten diona, beraien eskerrona adierazteko. Txaloak armailetan, bi taldeak elkarri animoak emanez, goiz pasa ederra eman dugu hemen Gasteizen Lakuako kirol instalakuntzetan errugbi partidu handi bate eskainiz, astebururo egin bezala, emakumezko errugbiari ere bere ikusgarritasuna, merezi duen ikusgarritasuna ematen, eta honen hemen beraien lekutxo emanez, ez soilik errugbia bezalako kirol minoritario bati, baizik eta emakumezko errugbiari, eta partida ikusi duzuen aukarri eta garbi ikusiko zenuketen, ze mailan jokatzen ari diren bai batak eta besteak, baina batik bat Gazte diren maila txunditzeko modukoa da, eta nola ez, merezi dute beraien lekua,
ETV bezalako edabide batean. Esan dugun bezala, datorren astean Gaztedik atxedena izango du, eta barkatu Txingudik, eta Gaztedik aldiz, bere lider paper horrekin jarraitu nahiko du Kominter CR Hernaniren etxean, azpian dabilen talde bati aurka eginez orengoan etxetik kanpo. Gogoratu, Gaztedi partida honetara liderre iritsi dela, 6 ordunaldi jokatuta 6 irabazita, garaipenetekin 7-7, eta gaur esan bezala 5 puntuko partida izango da, 4 garaipenagatik eta bonus ofentsiboagatik, hau da, aurkariak baino 3 entxegu gehiago egin dituztelako. Hortaz, 5 puntuekin, 22 punturekin kokatuko litzateke sailkapenaren gailurrean, eta zenbakiek, argi eta garbi erakuste dute, gaur 15 entxegu egin dituztela, pentsaz zenbakiak, zalantzari gabe, sailkapenean goian egotera deituta dagoen taldera. Gu bagoaz, hurrengo astera arte, agur!